Corta Barrier, coge el balón y lo ha enviado para que se haga control del mismo Larrañá. Lo mete dentro del área, a Zamora en la frontal, a Tancas y Barrancas, despeja la defensa asturiana para que recoja el Izola, todavía en campo de la Real. Va a cruzar la línea de separación de ambos campos. La Real denodadamente que manda sus últimos cartuchos. Hola Izola Alonso, en la frontal de área de castigo, centro Alonso, va a saltar Satusti, despeja Castro de puño, en la frontal, va a tirar Gorri, va a ver el gol. Gogoratu, beti gogoratzen dira, holako gauzak gustora gogoratzen dira, ez? Gogoratzen dutena da, sekulako posa zegoela, bai aldagelan, bai zelaian, bai juntziran zaletu guztien artean egon ginean, eta horrela gogoratzen dut, ez? Eta gainero bat eginda egon ginala, ez? Eta sekulako posa, sekulako posa. ¿Qué les podemos contar? Si esto es el San Sebastián, pensamos qué puede ser el Molinón. ¿Qué les podemos contar, amigos? Bai, tensioa bazegoen batez ere, partida nola juntzen ikusita, eta batez galtzen ipini ginean, mamu asko etorri zelako, ez? Gogoratzen aurreko demoraldian, Sevillan ze gertatu zen, eta olako gauzak etortzen ziren momentu horretan, ez? Baina konfiantza bagenuen, ez? Konfiantza bagenuen taldeak aterako zuela partidu hori aurrera. Irabazi ditzen egin behar, golua bakarri falta zen eta nik uste dut konfiantza hori bagenuela. Guk kasu honetan kasurik ez ginen egiten nolako hau zeri, ez? Bai bagenekien Real Madrid bukatuta zaukala, eta batez ere bagenekien irabazten ari zela, ez? Eta gero baita kinu bat egin zuten bukatuta zegoela guzelaian egon ginean, eta baina, bueno, gu jarraitu egin behar zen, han ez zegoen gelditzerik eta atzera begiratzerik, nik uste dut aurrera begiratu behar zela eta arrisko batzuk hartu behar zela dela, eta hori ondo atera zitzaigun, nik uste dut ez genuela momentu horretan pentsatzen ba, berdinketa besterik an, ez Madrilen baila hori den zen pasatzen ari zen da olako gozarik an, ez. Nik 10-12 minutu faltazia latera nintzen, eta partidua galtzen ari zela, eta bueno, aldaketa batzuk egin ziren, eta aldaketa horietako bat ni izan nintzen sartu nintzela, ez? Eta bueno, berdintzea gertatu zen, eta ikusgarri izan zen gerokoa. Ya has quedado un minuto, Armaitzea, ¿qué tienes que decir en estos momentos? ¿Qué le dices a los chicos? Yo creo que si el partido ha terminado, creo que se hace justicia a los méritos. ¿Quién ha tirado con el árbitro? Tú dímelo, por Dios. Creo que ha tirado Zamora. Momentu batean egon ginen han, zergatik, partidua bukatu eta Madrilea joan ginelako, ez? Momentua izan zen ona, bukatu zenean, jendearekin, bertan zegoen jende pilaarekin Gijonera juntzen eta gara sekulako eguraldi txarra egin zuen, euri pila bat egin zuen, eta horiekin ospatzea izan zen lehenengo gauza. Horiekin ospatu, zelaian egon beraiekin, alegindu zenbat gauza egiten dira olako momentu batean, ez gara gogoratu egiten, zer egiten dugun, baina bai jendearekin, area juntzen jendearekin, eta posa hundi bat izan zen, eta gero aldagelan, ni berrian itzan, lehengo urtean itzan lehengo taldean negoena, eta ikustea aurreko urtean nola galdu zen liga hori, eta jende hori poses, negarrez ikustea, eta ba, unkituta gelditzen zera, ez? Suan zaude, ba gehiago zera, baina benetan liga hoiena da, ez? Hoiena da. Bai, sekulako izan zen. Guge partida bukatuta gero Madrilea joan ginen, ospatu baino gehiago Madrilean egon ginen, gero Sevillan jokatzen nuelako kopako partidu bat, ez? Eta handi bueltan Gasteizen gelditu ginen, lehen dakaria hartu genituen, gero handikan bueltan ja pasatu ginen herri guztietatik gelditu behar izan genuen, derrigorrez gelditu behar izan genuen, zen jendea kalean zegoen, eta hori ondia izan zen. Klaro gu ohituta genuen atotxan ikustea jendea, baina ez genuen ohiturarik herrietan ze pasatzen ari zen ikustea, ez? Ni azpeitiarra naiz, ni herrian banekien zer zegoen, zer mugitzen zen hori dena, baina jende asko atotxara atzena atortzen,
sai zegoen, ez? Ikusteko horretan, agurtzeko horretan eta egia zan luzea izan zen. Luzea benetan, baina sekulakoa holako gauzarik nik ez dut bizi izan eta iruditzen zait holakoak bizi izan behar dira jakiteko zer den, ez? Gertu bizi nahi beretik gertu bizi naiz eta askotan ikusten da gainera eta bueno, beti momentu hauetan oraintzen dugu, ez? Momentu hau zein dira, ba, bueno, gerturatzen denean fetxa hori, ba, beti gogoratzen dugu, ez? Batez ere gogoratzen dugu, bizi hori gogoratzen dugu, jaurtiketari txarna egin zuela, baina paserik honen egin zuela, ez? Eta holako gauzak egin gogoratzen dugu, ez? Baina, bueno, tartean, horieke posez, buelta batxo bat ematen dugu, eta burura etortzen zaizkigu irudi batzuek eta oroipen batzuek eta bueno, gozatzen dugu.